Ez zaitez lilo izan, gero biok egingo dugu barreita. Ez, bada baino ez ditugu diristak jango aste osoan. Ixi Andre, ixi oraintzaziko naiz eta. Zorionean ez du eta balitz zikoina mantsoa, zikoina gaixoa. Ez da pentsatu Andrea, hotxoak arrazen zuten bizitza honetan ez da zikoina izan behar. Basana Andrea, ene nagusia. Zer gertatzen da Lara kuskamia sortzeko, burua hotxoaren ahoan sartu duzu ala? Ez bada, Mele jauna etorriko da bizitan? Mele jauna. Mele jauna edarila, beti etxe honetan sartuta. Mele jauna bada, esaiduzu mesatara joan izela eta ez naizela oraindik etorri. Bai, zera dutela Mele jauna. Bada metalezko paparrezko orantzori jali baduzu, norbait garrantzitsua izango da. Andrea, kontakatilu dela letrezko paparreko horratz hau papari emandik bizitan etorri dela, esan diezazura. Kontakatilu, auskalo zer daramatza hemendik. Andrea, hona hemen kontakatilu. Sartu. Bada bateko, Andrea, hemen inguruan dabiltzen dute zintzoen ekantzen nato. Zurekin eskonduko izateke motiok dira. Bai, Mele jauna, izketan aritu zitzaidan, ez dut gogoratu egin nahi. Ez dut ere besterik. Baina, Andrea, zer egoten zara beti. Plazara bete bat ematera joan motik. Bai, lehenengo gunean aipatu zen dituzten bi alfer horiek. Alferra? Hala bai. Alferkia ez dute besterik. Eta hain alferrak badira zer eskan behar didate? Alferkeriaz ez dute alferkeriaz ere izan. Ez du ekitzein barren, arbitzera aldaiko zaituztet eta. Bai, Andrea, bietatik alferena aukeratu duzu. Ez dut inoiz alakorik entzun. Aldera lagundu bi gizonen bila. Basana Andrea, hona hemen bi gizonen. Sartu, master, pelotik. Sartu gizonok. Egunean Andrea zuzela jainkoa nagusi Andrea. Kontakatilu Andrea esan ditana, kontuan hartuta, alferrenarekin ezkontzea erabaki dut. Badentzuna Andrea, ni argudioa. Ni adeskidea, baina enpresakoa naiz. Badakizu nola den dut. Eskaletak igotzen ari zela, oin bat jaso nuen eta gero bestea. Baina alferkeriaz lehengoina, lurrean ez jartzagatik erori nintzen. Eta horrela nago orain kalto beti. Hori bai alferkeria. Baina kontuak ez dira bukatu. Zerbait gehiago? Gertatu bat duzuen nire hau txadu zer erlastuta eta zakara duan, bada hori alferkeriari zordio. Ez da pentsatu ere, erreparatu alde duzuen nire hau txadu zer erlastuta eta zakara duan, bada hori ere alferkeriari zordio. Hitzekin Andrea gobezuna. Ibaizka nengoen entzalda eta ez da reale hori duen. Alferkeriaz buelta ematen itxasoaren ura, ez edatagatik estarea lehortu zitzaela, eta alaxenako horrein. Horrelako alferkeria ez nuen inoiz entzun. Zure senarra pasa izan. Andrea, horrek azaldutakoa ez da ezer. Ikusiko duzu lurrean ez dela ni baino gizon alferra horrek. Apirilean bazenitaz maiten ditutako neskatxe bat. Harekin nengoela musu eman behar nioenean, ikaragarrizko bukia neazitzailean suduretik. Alferkeriaz ez garbitzagatik, emazte gaiara itxua gardu nuen. Hau alferraz izateaz gain, txerri utza da. Eta gare gehiago. Zerbait gehiago? Bai, ikusiko duzu. Gau batean etzandaren goen, esna. Euria indarez hasi zen. Urtantak erortzen zitzaizkidan begia. Alferkeriak
begia ez isteagatik begirik gabe geratu nintzen. Ez da egin izango? Andrea, ez zen ez behar bezain afera zurekin eskontzeko? Ai, Andrea. Ez dakit bada, biak ingalperak zarete. Ondo pentsatu zen, bera ez dut, egun batzuk hartu pentsatzeko. Ez, lasai, uste dut erabaki hartu dudala. Ai, Andrea, kontu zibili.